Bueno, kaixo denoi, pentsatze duzue inoiz zuen gorputzak eskutuko sekreturen bat duela? Ba, prestatu zeren gaur sinestezina dirudien zerbait argituko dugu. Denok daukagun superbotere bat da, baina gehienok ez dakigu hor daukagunik ere. Aizu, egin dezagun proba txiki bat, oraintxe bertan, bai. Zaudeten lekuan zaudetela, goazen, itxi begiak, eta orain saiatuatz erakuslearekin sudurraren punta ukitzen. Lortu duzu ezta? Xur baietz. Baina nola da posible? Ez zenuten ezer ikusten, magia ematen du, baina ez, hau zientzia da, eta gainera oso polita. Bale ba, magia dirudien misterio horrek izen bat du. Izena, agian pizkalat arrarroa da, Adi, propiotepzioa. Lasai. Izenak beldurra ematen bada ere, pentsa ezazue gure seigarren zentzumen sekretua bezalakoa dela. Eta sorgarria da. Beira, eskolan betitzel egiten dugu 5 zentzumenei buruz, ezta? Ikusmena, entzumena, usaimena, horiek guztiek kanpoko munduari buruzko informazioa ematen digute, zer gertatzen den gure inguruan. Baina propiozepzioa, hori beste kontu bak da, hori barrura begira dagoen zentzumena da, zure barneko munduari buruzkoa. Zure garunarentzat, GPS bat izango baritz bezala da, baina zure gorputzarentzat. Eta zer esan nahi du hitz arraro horrek? Oso erraza da ulertzen zatitzen badugu. Propio latinetik dator eta norberarena esan nahi du. Eta zepzia, konstientzia edo sumatzea bezalakoa da. Beraz, biak elkartzen baditungu, zer daukagu? Norberaren konstientzia. Hori da, zure gorputzak bere burua ezagutzeko duen modu harrigarria. Oso ondo, baina nola funtzionatzen du honek? Magia ez dela esan dugu, baina ia, pentsat ezazue zuen gorputzaren barruan agente sekretuen sare ikaragarri bat dagoela lanean. Bai, ondo entzun duzue, zure gorputza espioi izbeteta dago. Bueno, noski ez dira James Bond bezalako espioiak, Sensore txikiak dira milioika eta non daude eskutatuta. Zuen muskuluetan, tendoietan eta giltzaduretan. Gorputz osoan zehar. Eta denbora guztian ari dira lanean, zuek konturatu gabe isilit. Eta gainera, ez dute bakarrik lan egiten, talde lanean baizik, goi mailako talde bat dira. Adi, aurkeztuko dizkizuet. Lehenik muskuluen zaindariak, hauek segurtasuneko langileak bezalakoak dira. Beti adi, muskulu bat gehiegi lusatu eta minik ezartzeko. Gero, tendoien detektibeak, hauek Sherlock Holmesen modukoak dira. Ea tensio arriskutsurik dagoen ikertzen. Eta azkenik, giltzaduren begiraleak. Hauek kontrol dorre batean egongo balira bezala dira zure burmuinari etengabe esaten. Oina hemen dago, besoa horrela, dena kontrolpean. Baina nola komunikatzen dira denak? Tximistaren abiaduran. Pentsa, zuk besoa mugitzen duzu, berehala espioiek mugimendu hori detektatzen dute. Eta zaz, mezu superazkarmat bidaltzen diote agintatzentroari, hau da, zure burmuinari. Eta listo, zure burmuinak momentuan daki, zure beso hori non dagoen eta zer egiten ari den. Sinestezina da, ezta? Baina, zer gertatzen da sistemaia perfektu honek utz egiten duenean? Zer pasatzen da gure agente sekretuek komunikazio arazoak dituztenean? Pentsa dezagun denoi noizbait gertatu zaigun edo gertutik ikusi dugun zerbaitan. Orkatila bigurritzea horretan. Mine ematen du pentsatzea bakarrik. Ziur nago noizbait entzun duzuela norbait esaten, orkatila hau gaizki sendatu zitzaidan, eta ordutik, kontua da, kaltea ez dela bakarrik ezurrean edo muskuluetan geratzen. Ez, komunikazio sare osoa da kaltetzen dena. Imaginatu, korrika zoaz, eta, orkatila biguritzen duzu. Kolpea gogorra da, eta mina ere bai. Baina kaltea sakonagoa da. Zure orkatilako espioi txiki horiek sekulako astindua jasotzen dute, erabat nastuta geratzen dira. Eta zer gertatzen da orduan? Burmuinera bidaltzen dituzten mezuak lausoak direla, kalitate txarreko telefono dei bat dezalakoak. Eta horregatik hain zuzen da hain erraza leku berean berriro eta berriro min hartzea. Eta horritxe da gakoa. Zure agintetzentoak, burumaiak, ez baditu mezu argiak eta azkarrak jasotzen, ezin du zure giltzadura garaiz babesteko agindua eman. Zure babes sistema naturala ahulduta geratzen da. Baina, lasai, ez pentsa dena galduta dagoenik. Albiste zoragarriak ditut. Eta da, superbotere hau entrenatu daitekela. Bai, ondo entzun duzue,
zuen agente sekretoak gimnasiora bidalitzakezue indartsoagoak, azkarragoak eta askoz ere eraginkorragoak izan daitezen. Eta nola entrenatzen ditugu gure espioiak erronkak jarriz. Zure gorputzari oreka mantentzea bezalako erronka bat jartzen diozun bakoitzean, sensore horiek guztiak topera jartzen dira lanean. Zure zentzumenez sekretuarentzat gimnasio bat bezalakoa da. Benetan? Prest zaudete! Entrenatzeko! Goazen Ona hemen zuen lehen misioak! Ari, lehenengo misioa, jar zaitezte oin bakar baten gainean. Saiatu geldirik ejoten. Eutsi hor! Erraza ematen du, ezta? Ondo, bigarren misioa. Orain, saiatu gauza bera egiten, baina begiak itxita. Kontxo! Hau zailagoa da, Normala da. Begiak itxita, zuen espioiek bakarrik lan egin behar dute, ikusmenenan laguntzarik gabe. Eta dagoeneko profesionalak bazarete, probatu pilota bat ormaren kontra botaten oreka mantentzen duzuen bitartean. Edo, are zailagoa, saiatu kuxin baten gaien oreka mantentzen. Zenbat eta ez egunkortasun handiagoa, orduan eta lan gehiago gure espioentzat. Eta entrenamendu hobea. Oso ondo, entrenatzea divertigarria izan daiteke, baina zertarako balio du honek benetako bizitzan? Zergatik daen garrantzitsua ure superboterea sasoian mantentzea? Pentsatzazue, patioan zaudete eta norbaitek nahi gabe bultzatzen zaituzte. Propiozepzioari esker mantentzen duzue oreka eta ez zarete errortzen. Edo ondartxan edo mendiko bide batean zoaztenean, zentzumen honi esker moldatzen zarete erori gabe, eta kirola egitean funtsezkoa da. Zure oinei begiratu gabe, baloia ondo jotzeko edo saskiraketa bat sartzeko aukera ematen dizu. Azkan finean, arin, koordinatuta eta batez ere, seguru mantentzen gaituen superboterea da. Beraz, badakizue, hemendik aurrera, begiak itxita sudurra ukitzen duzuen bakoitzean, gogoratu zuen barnean isil-isilik lanean ari den espio zare sinestezin hori guztia, zuen zeigarren zentzumen sekretua, eta honek galdera interesgarri bat uzten dita airean. Zer beste superbotera harrigarri egongo dira gure gorputzean eskutatuta oraindik deskubritu gabe? Pentsa ezazue horretan, agian hurrengoan horietako baten bila hasiko gara.